Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, ostirala hemen dugu eta gure taldea prest dago. Maia Erlea, Ladybug, Pippi Landström, Ilbi, Ilbi, baina zein demontre da Ilbi. Biki bikingoaren laguna. Baina inor ez dago gogoratzen Ilbi neskatxa bikingoarekin noski. Aizue, bikingo horiek adarrak dauzkate edo ez? Bai, adarra jotzen hasi zarete saioa eta noski nik adarren inguruan galdetu behar dizuet. Alapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Alapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari. Txiruriruri. Baina, ea ba, azalduko didazue zergatik aipatu dituzen marrazki bizunetako pertsonai horiek? Gaurko saioaren sarreran garrantzi handia izango dutelako. Maia Erleak, Ladybugek, Pippi Landströmek eta bikiren laguna den Ilbi bikingoak. Eta zuk zergatik galdetu diguzua bikingo horiek adarrak dituzten? Denok dakigo bikingoen kaskoek ez euskatela adarrik. Hori egia dago, Juri. Bikingoen adarren kondairaren jatorria Wagnerren opera batean dago, Nibelungoen eraztuna. Ba begira, zuek marrazki bizunekin denbora galtzen ibilizarete eta ni bitartean ikerketa lanean aritu naiz. Azken egunetan albiste bat argitaratu dute zientzia aldizkariek. Orain dela 80 urte aurkitu zituzten kasko adardun batzuk eta azken ikerketaren arabera badirudi kasko horiek beste kultura batekoak zirela. Bixoren kaskoak dira. Bixoren kaskoek begi handi eta sutur makurreko aurpegi bat irudikatzen dute aurrealdean. Metala Europa erdialdeko eta iparraldeko tailerretako opil zapalduen teknika bereziarekin lantzen zuten. Bueno, banik aipatu nahi dut Ilbi bikingoa, bikiren laguna. Biki! Hey, Biki, hey, mutil koskora azkarra. Hey, hey, Biki, adimena, behar dugun indarra. Na, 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 Biki. Baina, Oian, zergatik aipatu nahi duzu Ilbi eta ez Biki? Gaurko egunez, 1925ean, Islandia bihurtu zelako, abortuaren legea onartu zuen munduko lehenengo herrialdea. Hala da, bai, lege horren arabera, emakumek abortu eskaera justifikatu dezakete, diru sarrera ezagatik, familia plangintzagatik, edota aurra izateko baldintza mentalik ez izateagatik. Baizue, banik Maia Erlea ere ekarri nahi dut gurera, Uien, Vor gar nicht allzu langer Zeit war eine Biene sehr bekannt. Von der sprach alles weit und breit. Und diese Biene, die ich meine, nennt sich Maja. Kleine, freche, schlaue Biene Maja. Ai, oso polita zen Maia Erlea, bai. Baina oraindik ez dakit zer egiten duen hemen.
Aizu, eta ze hizkuntzatan dago abesti hau? A ber, argi dago. Gaur 15 urte betetzen dira Karel Svodova, kompositore txekiarra hiltzenetik. Karel Svodova oso ezaguna da Maia Erlearen melodiaren sortzailea delako. Alle lieben Maia, Maia. Uste dut marrazki bizidenen asuntori ulertzen hasia naizela. Ilbi eta Biki Bikingoak, Maia Erlea, baina txoin, zeintzuk ziren beste biak? Ladybug eta Pippi Landstrum. Bai, Ladybugekin Parisera goaz. Bien, dotore... Miraculeuse, porte bonheur, lady magique et lady chance. Miraculeuse, lady du cœur, être héroïque en cas d'urgence. C'est moi chat noir, toujours présent. J'ai des pouvoirs super puissants. Pour la victoire, j'en fais serment. Je me bagarre éperdument. Ouh là là, c'est très joli Paris, hein? Ui! 1887ko urtarrilaren 28an, Eiffel dorrearen lehenengo harria jarri zuten. 2 urte, 2 hilabete eta 3 egunetan eraiki zuten. Eta berehala bere biziko eztabaida sortu zuen garaiko artisten artean. Burdinazko monstro bat bezala ikusten baitzuten. 1889ko eta 1900ko erakusketa unibertsalaren ondoren, Frantziako armadak erabili zuen komunikazio antenekin probak egiteko. Eta gaur egun, erakarpen turistikoaz gain, irrati eta telebista igorle bezala balio du. Oiana, imaginatzen Goiuri, ile gorri eta bitrenza luzegin. Aizu baina ezin parra. Aurkitu nahirik tipitapatoki lasaia. Pipi kaltza luze, Pipi kaltza luze. Pipi kaltza luze, zaldiz etorria. Historioak txor eta txor kontatzen ditu. Eta gaur baietz txor eta txor zu harritu. Politia, egongo litzateke. 2002ko urtarriaren 28an Astrid Lindgren idazle suediarra hiltzen. Haur literatura landu zuen batik bat. Pippi Landstrum izan da haren lanik ospetsuena. Suedierazko egilerik ezagunenetarikoa da. Eta bere liburuak 85 hizkuntzatara itzuli dituzte. Euskaraz 2 hauek ditugu. Pipi itsasorako asmotan eta Pipi kaltza luze. Baina egia esan, ez dut irudikatzen Goiuri akaso bai. Akaso bai, ez da? Ze, bai, ni oso pipizalea naiz. Eta txikitan piratei buruzko ipuin bat idatzi nuen, eta protagonista ni nintzen. Ara, serendipia! Goiuri pirata, justu gaur, 1586an Panaman hiltzen Francis Drake. Ara! Pirata ezaguna! Serendipia! Aizu konturatu zarete? Zer? Bikingoekin hasi gera eta piratekin bukatu dugu? Ara, serendipia! Mai, a ber. Zeratik esaten duzu behin eta berriro serendipia. A ber, ez duzu sinestuko, baino gaurko egunez 1754en Horace Walpolek serendipia hitza sortu zuen Horasman idazleari idatzitako eskutitz batean. Gaur hain justu idatzi zen lehen aldiz serendipia! Ara! Serendipia! Serendipia kapikua! Eta gaurko saioan Astrid Lindgren eta Pippi Landstrumi buruz hitz egingo dugu telefonoz, Peru Magdalena ipuin kontalariarekin. Eta zer iruditzen zaizue Tanzaniara joaten balin bagara? Benetan? Bai. Barregarria iruditzen zaizu? Haze lotura, mai. Barre egiteragoaz, baina egian beldurtu egingo gaitu Tanzanian gertatutakoak. Baina beldurgarria ez de, baina emozioen pirata handienetako bat izango dugu gurekin ere. Lorena Arangoa, aktore eta paiazoa. Eta Ladybugen ordez gure bi super amona mantangorriak izango ditugu gurekin. Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde. Agian, gaurko saioa idatzita zegoen aspalditik. Agian, kasualitatez piztu duzu irratia? Agian kasko guztiek bi trentzekin apainduta egon behar zirenik. Agian horrelako gauzak bakarrik marrazki bizidunetan gertatzen dira? Arratsaldeon serendipik tikikoak urtargiak 28 ditu eta kasualitatez ostirala da. Ongi etorri, bigarren kafera.
Ez da osteguna, baina zuekin Oiana Maritorena Gembe. Atxaldeon kuadrilla! Hola, gozo faltan zaude, ez da? Pixkat. Egingo dugu zoze. Eta bai, ostirala denez, gurekin dugu Mai Roseti Gorostiaga. Arratxaldeon ekipo Frantziako turra antolatzen ari gara Ladybugek ez daki parte hartuko duen ala ez, baino bai jakin dugu 12.000 euroko kontuak ordainduko du Euskadik 3 etapagatik. Ez dakit hortik zerbait Roseti dago izango dela. Eta ni Goiuri ez eizaran dian hauze. Besterik gabe. Aizue. Horixe, ostirala dela, nekatuta gaudela, gozo faltan gaudela, baina ilusio handia dugula gaurko saioari egiteko, ze dagoeneko 4:12 dira, eta dagoeneko, ez honezkero, gaur Xabier Auskitzek Twitterren azaldu duen bezala, ze dagoeneko, eta honezkero, ez dira gauza bera. Beraz, hasteko moduan gaude, eta nik uste dut hasteko gauza garrantzitsu bat egin behar dugula. Badakizu zer? Zer, gozoa ekarriko diaz? Tininini. Ez. Hasteko, bai, leihoak ireki behar ditugu. Ondo iruditzen zaizue? Perfecto. Bai. Arriba, nunca he podido entenderlo porque yo no. Dicen que vuelven los pájaros una vez en diciembre. Vuelven cada vez que yo pongo una mano en tu vientre. Y ahora estoy mejor. Ahora estoy mejor. Yo ya estoy mejor. Estoy mejor. Esan bezala, ongi etorri bigarren kafera. Gaurkoa 326. saioa da. Arratsaldeak 4:13 ditu. Eta gu hemen 3 xelebre gure maite dutak partekatzera. Gatoz. Entenderlo porque a ti no. Dicen que vuelven los pájaros una vez en diciembre. Nola hasiko da? Atzo santzen idan, beti ezkerretik hasten zinetela. Orduan ezkerretik hasi? Nik esan hon Inigo ezkerretik hasten dela. Venga, bale, ezkerretik hasiko gara. Mai, zuk prestatu duzu maite duta? Bai, oso eskerti. Bai, badago besti bat hortik nire animatzeko pixka nire maite duta, ez dakit. Bai, animatzeko do negar egiteko? Ez da negar egiteko. Ez da negar egiteko? Ez dakit, nola Llorona izena duen? La Llorona, baina ez da oiko La Llorona. Abandonaré la ciudad. Voy al campo, abandonaré la ciudad. Bueno, uste duia denok dakigu, gaur estrenatzen dela Las Polla Recordsen dokumentala edo No Somos Nada. Baina, bueno, bai, gu bai gara. Bai, bueno, ni dedikatu nahi dut, gaurko maite duta nire ilobari, nire iloba urtziri. Bai da, nire iloba urtzi, egunero, ez dakit goiz-goizetkan esnatzen da, lanea jutea eta ostiralero dauka ohitura polit bat. Ostiralero lana jun baino lehen, juten da taberna batera, ez beti taberna berdina, eta izugarrizko gosari aiteu. Eta bidaltzen du, argazki bat ateatzen du, eta saretan zintzilikatzen du ostiraleroko gosari hori.
gaur irudiarekin batera bidali dit WhatsAppez abesti hau. Abandonaré la ciudad. Eta Porque justo gaur bai, goiz esnatu naiz, saio bat izan dugulako eta iritsi zait mezu hori, eta ez dakit alaitu iteguna, lapoia rekorzen goizeko 7:00, eta izugarrizko gosaria ikusten bere saretan nire joa hor gozatzen zegoela, da bere modua asteburua ongietorre emateko, da uskolo ze helburuarekin, baina maite zaitu Turtzi, eta maite ditut horrelako itura arraroak denok ditugula, arraroak bereziak, eta seguroke maite ditu bere ostiralerako gosariak, eta nik maite zaitu Turtzi. Basureta Turtzi. Venga, nik botako dut maite duta. Iana, azken aldean. Bai, eta pres nuen lehen ere, baina... Esan behar nuen, etxeko lanak ez dituzula egin, azken aldean. Nola ez ez? Atzo dudati bilizinan baita maite dutarekin. Baina beti kosta iten zaidalako akaso, hori zangoa. Urduri jartzen ez maite dutekin. La cogiste bien llorona, desgraciao. Ea ba, bota. Gaur goizean oso garbi ikusi dut, bat, baina gero bidean entorrela beste bat sentitu dut. Orduan biak ea uztartu ditzakedan nolabait. Maite ditut elektrizitatea nolabait sortzen dizuten gauzak. Momentu batean elektrizitate hori izan daiteke askatzeko eta energiaz betea, eta beste batzuetan ikuste ere goxotasun eta lasaitasun hori. Eta gaur bietatik izan dut agian. Goizean aspaldiko partez niretzako tarte bat hartu dut, eta hola masaje moduko bat jaso dut, beharra baneukan egia esan, eta momentu batean kamilan etzan, eta esan dut, ama ez dakit zeingo diaten, etzan masaje plazentero ditako bat, baina hor, segundu hortan, etzate hutsa bakarrik, plazer hutsa izan da, egia esan, eta esan dut, hau egin behar da gehiagotan, eta geure burua zaindu. Eta hor zerbait sentitu dut, eta gero kotxean entorrela entzun dut, jartzen ari zaren abesti hau, Aioraren ahotsarekin elektrizitate izugarria eman dit, eta kriston energia eta gogoa bizitzari aurreitekua eta kantatzen etorri naiz kotxean, eta maite dut, hori, zerbait sortzen dizun hori ez, eta elektrizitatea baldin bada modu batera do bestera, eskerrik asko, eta Aiorari ere bereziki, ahots eta indar horregatik. Iuntasunak hartu egin nau negar malkoa. Gure entzule batek dio, beren maite duta dela asteburu hontan, bere herrian azkeneko asteburua egingo duela, ze laister badoa Hernanira bizitza. Izu Gorka kontatuko diguzu zer modu zer nanin, eta pasa gonbitea zure etxe berrira joateko, bazkaltzera edo, afaltzera edo, afari meriendea egitea. Bentsat euritanten artean, ilargiak erakusten duen. Begira, elektrizitatea aipatu duzu, eta nik gaur elektrizitate moduko bat sentitu dut Twitterren bideo bat ikusi dudanean. Eta ez dakit elektrizitatea den, baina kontzeptua gustatu zait eta laportu egingo dizut. Ikusi dut Granadan, La Pepa Tenorio izeneko emakume batek topatu duela errepidean txakur bat. Eta txakurra hartu duela, bere mutilagunarekin zegoen, txakurra hartu dute, begiratu dute ea txipa zuen, eta bazuen txipa. Eta orduan albaitarira deitu dute, eta txiparekin, kontu honekin, txakurra topatu dugu errepidean, galduta dago, ea norena ote den. Datu basean begiratu, eta duela 6 urte galdu zen txakur bat zela ohartu dira. Duela 6 urtetik bere jabea, bere bila zebilen, txakur honen bila zebilen, eta emakume honek txakurra topatu du, eta bideo grabatu du nola txakurra eta jabea elkartzen ziren 6 urteren ondoren. Eta, negarra egin dut, polita iruditu zait, hausnartzeko ere iruditu zait, ze honek erakusten du txipa jartzearen garrantzia zein den, txakurrei txipa jartzen badiezue, horrelako gauzak gertatu daitezke, eta izugarri polita iruditu zait historio hau, eta 6 urte elkarren gandik urrun, eta berriro elkartu dira jabe eta txakurro, eta superpolita da, eta ezke superkuki dena. Izpiluan ikusten dudan elektrizitate lurkauzira.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bigarren kafea entzutea gozamen hutsa izateaz gain, aldian behin gure entzuleen artean sosketatzeko zerbait ere izaten dugu. Oraingoan, Iñaki Diegez akustik triok datorren otsailaren 11 ostirala 7:00 Donostiko Lugaritz Kulturetxean eskainiko duen kontzerturako 2 sarrera bikoitz zozketatuko ditugu. Iñaki Diegez akordeoilari irundarraren proiektu berria da Iñaki Diegez akustik trio. Diegezek, berak bezalaxe, ibilbide luze eta oparoa duten 2 musikari hartu ditu bidelagun egitasmonetan. Batetik, Angel Unzu, gitarrarekin eta bouzokiarekin, eta bestetik, Iker Telleria, perkusionista. Folka, frantziar musika edo tangoak. Improvisazioari bide gehiago ematen dioten jazza bezalako estiloekin uztartzen dituzte emanaldian. Eta horrez gain, dantzak ere izango du bere lekua otsailaren 11 kontzertuan. Oinkari dantzataldeko kidek ere parte hartuko dutelako bertan. Zozkatzeko ditugun sarrera horiek lortu nahi dituzuen entzuleontzat erronka txiki bat prestatu dugu. Gure Instagramean jarri dugun historiko galdera erantzun behar duzue. Baldin baduzue zuzen erantzun, mesez. Eta story bera ere erantzun sarrerak hitza jarrita. Hau da, guk inkestatxo bat jarri dugu, erantzun posible batzuk dauzkazue, eman erantzun zuzenari eta erantzun sarrerak hitzarekin horrela jakingo dugu, benetan joan nahi duzuela kontzertu da. Eta, bueno, uste dut aipatu beharko dugula, bide batez, datorren asteazkenean Iñaki Diegez bera izango dugula bigarren kafeko elkarrizketa akustikoan. Eta beste gauzatxo bat, badakizue dagoeneko Instagrameko galderaren erantzuna eman dugula? Bai. Beraz, Adi egon direnek badakite. Adi egon direnek badakite. Bai, beraz, hortxe duzue gure gonbita, gure zozketan parte hartzeko. Eta gu, bagoaz aurrera ze hemen, badaukat... Eta hori? Goiuri zaizea? Enaiz ni? Seguro? Neik Fuse. Ostiraleroko Neik Fuse. Gogoratu, ez da fake news, da Neik Fuse. Eta zer daukagu gaurko Neik Fuseetan? Bueno, okerketa lanean ibili naiz eta ikerrez banago. Gogoratu Neik Fusea, hori, gezurrutxa dela, esango dudana, horrek ez du esan nahi barrunegi asko daola. Hori, okerketa lanean ibilita, ikerrez banago, hauxe da titularra. Etxe bizitzaren legea desblokeatzen ari da. Bai. Matiza ondo entzun, Bai. Etxe bizitzaren legea desblokeatzen ari da. Badirudi etxe bizitzaren legea asteartean ministroen konseiura eramango dutela, hori bakigu. Badirudi ere blokeatuta zegoela, edo be esan da 2 bloke zirela. Eta bapatean, 2 bloke ziren lekuan, milaka bloke agertu dira. Milaka eta milaka bloke. Haze piezak daude ministerioetan. Eta ez duzu sinestuko, baino serendipia agertu da berriro ere. Serendipia! Ara! Efemeride batek desblokeatu du blokeen blokeua. Gaur, 1958 Gottfried Kirk Christiansen, asmatzaile dinamarkarrak, Lego arkitektura jolasa sortu zuen. Lego sortzailea. 1958 eta 58ko urtarrilaren 28an hain justu, gaur. Asteartean urrengo bilera. Eta gian horregatik sortu dira hainbeste bloke etxe bizitzaren legean. Eta gian horregatik desblokeatzen hasi da blokeen blokeoa. Badirudi hemendik aurrera pertsona bakoitzak gainen eramango ditula pieza batzuk bere etxea sortzeko nahi duen arabera. Eta ez du ordainduko etxe bizitza bezik eta piezatxo horiek. Badirudi etxe bizitzaren legea aurrera joango dela. Hori bai, etxe bizitzaren legeari letra bat aldatuko diote. Hemendik aurrera deituko beharko diogu etxe bizitzaren legoa. Bakoitzak bere kabuz lotu beharko ditu pieza guztiak etxea lortzeko.
eta norbait ados ez ba lego, beti izango dugu reklamazio bulego. Haze piezak daude ministeriotan. Etxe bizitzaren legoa martxan da. Eta egia, ala gezurra, begien artean zurra! Konta, beti gezurrak esaten, jatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, jatzetu inor sinisten. Beti ondoko zarakan, kala una. Bizkarretik ematen dura bankada, kala, bizkarra dakan. Beti zaude ondoko zarakan, kalakan. Beti ondoko zarakan, kalakan. Kontaka, kontakatiyu. Kontakizuna kontatzen. Kontaka, kontakatiyu. Konta. Ez dakizunak ez batzen zen. Kontaka, kontakatiyu. Konta. Beti gezurrak esaten, jatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, jatzetu inor sinisten. Beti ondoko eskalakan, kala una. Bizkarretik ematen dula bankada, kala, bizkarra dakar. Beti zaude ondoko eskalakan, kalakan. Beti ondoko eskalakan, kalakan. Eguna motel hasi duzula? Guk jarriko diogu erremedioa sendagairik onenarekin. Musikarekin. Astelehenetik ostiralera, 10:00-tik 12:00-etara musikaria. Egin zure kantu eskaera musikariari. Helarazi mezua 644-632-944 zenbakira. Berriz esango dizugu. 644-632-944 zenbakira. Idatzizko mezuak zein ahots mezuak helarazi guri eta gogotsu jarriko dizugu eskatutako kantu hori. Zure doinuek ere tokia dute musikarian. Ba, ipatu dugu gaurko efemerideetan Suediara joan behar genuela. Esan didazue, bi mototxekin, naizela guapa egongo, baina... Ez tegoalakoik esan. Bueno, nire iruditu zait hori esan didazuela. Keba, guapa bai. Beti bezala? Baina ez dugu irudikatzen. Hori da. Ez, bale. Ba, bueno, urrengan bera ekarriko dut. Iordea eta ikusiko duzu. Baina, noski, aipatu dugu. Izan ere, gaurko efemerideetan, Pippi Langström aipatu dugu. Eta Pippi oso ondo ezagutzen dute Suedian. Baina badakizuen nun ezagutzen duten oso ondo Pippi? Ez, non? Jurretan. Bai? Bai. Beraz, kontaktatu dugu idazle batekin, ipuin kontalari batekin, bertsolari batekin, ez dakit nola definitu pertsona hau, agian zuk nik baina beto jakingo duzu. Etortzen zai izen bat eta bizen bat, Peru Magdalena? Ara? Bale, bakin, bale. Badakizu ezta? Bai, zerikusiri handia Pippi Langströmekin, batez ere gaurko edo data hauetan, ez? Astrid Lindgrenen urte horrena, eta... Ba, nik uste dut preste egongo litzakela Peru Magdalena guri gauza batzuk kontatzeko. Oso ondo. Pipiren inguruan. Baina badakizu zer esan digun? Zer? Ezin dugula ikusi. Zergatik, ez? Pipiz mozorrotu delako, eta ez duelako nahi guk pipiz mozorrotuta ikustea. Beraz esan digu, telefonoz hitz egin dezakegu. Baina bideo deiez ez. Ados. Irudirik ezin deterakutsi. Ezin deterakutsi. Garai bateko telefono kableak trentzatua zan. Ez dakit igual lotura emateko Pipikin. Baliteke. Beraz, entzun eta ez ikusi.
urte dira Astrid Lindgren idazlea hil zela. 2002ko urtarrilaren 28an zen, baina guk atzerago egingo dugu salto. Ados, 20ko hamarkadara zuzen ere. Goazen ba! Astridek irudimenez betetako haurtzaro axolagabeaz gozatu zuen bere jaioterrian. Askotan, anaiek istorioa kontatzeko eskatzen zioten. Eta pixkanaka, bere trebetasun handiaz jabetzen hasi zen. Kontatzeko arteari gustua hartuz. 16 urte zituela, bertako egunkariko editore karismatikoaren bulegoan hasi zen lanean. Blomberg jaunaren bulegoan hain zuzen ere. Gizon ezkondua eta bera baino 30 urte gehiago izan arren, harremana gero eta intimagoa bihurtu zen, eta Astrid haurdun geratu zen. Neska gazteak orduan herriko ulermen ezari eta aurreritziei aurre egin behar izan zien, eta urrutira joatea erabaki zuen, Kopenhagera. Non bazekien etziotela aurraren aitaren abizen eskatuko. Han isilpean, Lase bere semea zerditu zen. Aurra adopzio familia baten zaintzapean abandonatu beharrak bihotza hautsi zion. Horregatik agian, haur umezurtz eta abandonatuak oso ohikoak dira beren kontakizunetan. Baina ez pentsa haurtzaroaren bertsio ezkorra eskaintzen digunik Lindgrenek. Ez guztiz kontrakoa. Horren adibide da, Pippi Langström. Pipik, neska oldarkorra, izugarri divertigarrea, ilegorria, bi koletaduna eta janzkera estrafalario batekin haurren benetako desioak irudikatzen ditu. Pipik haurtzaro aldundu eta alai hori irudikatzen du, noski, helduek sortutako munduaren zentzugabekeria gutxi esten duena. Araurik gabe, diruari baliorik eman gabe, eta adiskidatasunaz, jokoaz, janariaz eta ingurune naturalaz gozatzeko aukera duena. Baina Pipi bezain ausarta zen Lindgren, horrelako istorioak idazteagatik. Izan ere, garai hartan Pipiren jarrerak onartezinak eta kezkagarriak ziren. Eta ausardia hori omentzeko, Iurretako herri liburutegiak esker oneko jardunaldi literarioak antolatu ditu. Jardunaldi hauen helburua Astrid eta bere lan literario oparoa herritarren artean ezagutzera ematea eta bere lanetara gerturatuz. Eta Peru Madalena idazleak kontatuko digu. Arratsaldeon, Peru. Arratsaldeon, Peru. Bai, arratsaldeon, bai, zuei ere. Bueno, kontatu duguna, hasteko galdetu behar dizugu, ea egia den. Ondo kontatu dugu? Bai, primeran kontatu duzu, Eta nik dakidanagatik, han ez bain nintzen izan, eta irakurriagatik, zehatz eta oso fidel kontatu duzu. Bai, idazlearena eta Pipik berak irudikatzen duena, eta irakurlearengan eta guztion inkontientean esan dezagun. Bueno, azteko izugarrizko programazioa Iurretan, ez? Osea, hasi gara errepasatzen egindako ekitaldik, eta bueno, laister sartuko zara zu ipuinketan, edo hurrengo ostiralen azken ekintza, eskertzekoa, Iurretako liburutegiko ez dakit apostua. Bai, Iurretako liburutegikoak zoragarria dira, egia esan, jaso zuten saria estatu mailan herri txikietako liburutegi dinamikoena bezala, eta egiten duten lana literatura hurbiltzeko bai aurrei helduei programak eskaintza jardunaldiak ikaragarria da. Eta jardunaldiak hauek ere urtero egiten dituzte, eta urten Pipi erabaki zutenean, ni neu personalki asko postu nintzen, izan ere izugarri maite baitute orestadun eta mototx larandiak dituen arima bizi errebelde divertigarri hori. Eta orain daukat ipuin kontaketa, lehengo aur txikiekin, 3-5 urte tartekoekin, eta gero 6-tik aurrerakoekin. Ez da erraza izango, 3-5 urtekontzako horrelako figura izkenio. Zuk uste duzu ezagutzen dutela ja, gure txikik edo ez dakit? Bueno, hori beti izaten da gurasoen araberako kontua, eta nola heldu zaien. Zaila da, 3 urteko aur batek ulertzean orden hori, baldin eta ez badu etxean oso argi jaso. 4, 5, bueno, agian gehiago zautu dute, gainera, Iurretako egiten dute lana eskoletan ere bai, eskoletan ere zabaltzen dute, orduan nik uste dut pintzela datu jasoko zituztela.
Dena dela ni saiatu behar naizena da, Pipik zeukan askatasun jostalari, divertigari, irreverente hori, ipuin kontaketa esan dezagun surrealista batera eramaten, eta umeekin jolazteko kantuak egin, soinuak egin, salto egin, sustoren bat eman, gurasoetak barre egin, eta esan dezagun giro hori sortzen saiatuko naiz. Askotan, ipuin kontalariakin esaten dugu, ez? Osea, ez da ohiko emanaldi bat, edo, prestatzen duzunan ikuskizun bat behin eta berriro egiteko, edo horrelako enkarguk, horrelako gauza berezik, beti lizentzia daukazula, hori, surrealismora, edo abenturak sortzeko holtzan, ez? Claro, gainera kontutan hartuta, orain irakurritan euskan, baina errepasatuta Astrid Lindgren idatzitako Pipiren ipuinak, oraindik eta gehiago jabetuna zein tamainako pertsonaia azkea, asmatzaile eroa den, atzeruntz ibiltzen zen, buruz bera egiten zuen mundu mailako kontuak asmatzen zituen, eta askatasun ikaragarriz bizi zuen, eta bere ingurunea, eta orduan askotan gertatzen zaigu, esan duzu bezala ipuin kontrari hori inkarguekin nolabait blokeadru ataskatu egiten garela, eta kasu honetan nik beti aukitut ipar hori, Pipiren arima hori eramatea zaiora, eta horrela egiten zaituko naiz. Neri Peru gustatuko litzake galdetzea ea zuretzat Pipi zertzen txikitan, edo zu oso zalea zinen, edo nola bizi izan zenun? Bai, ni zaletu nintzen, nik uste dut lehenengoz telebistatik jaso nuela. Egin zuten serie ura, oraindik gaur egun ere euskeraz badagoena, linkak daude TV2koak, eta serieran nik uste dut lehenengoz gaztelerak jaso genuela, nahi zakorrak ez kateta nola izan zen, eta gero irakurtzen sartu nintzen bere mundura, eta neure barrenarekin oso ondo errimatzen duen esentzia badauka neskazila honek, pertsonaje honek, asko gustatzen zait, ze bihurria den, baina onbera ere bai, baina autoritatearen aurka nola oldartzen den, ze gaitasun eta konfiantza erakusten duen, eta usardia egoeretatik aurrera egiteko, ateratzeko, animatu egiten da, ez du atzera egiten, laguni lagundu egiten die, kontu asko dira, oso erakargarriak eta hurbilekoak egiten zaizkidanak. Bai, balorez musikakoa. Bai, eta nik uste dut gainera umei eta esain umei eredu oso polit bat ematen diguna, librea, naturala, gizatasunez betea, eta hainbeste eta neurririk gabeko ere bai, ezta? Dena oso dogmatikoa, oso neurtua izan beharrean, neska honena ikaragarria da. Zen olako irudimen azkez idatzi dituen Astrid Lindgrenek hauek oso salea naiz, bigartzen zaidan moduan. Nei asko gustatzen zitzaidan bizilagunekin zuen harremana. Bai. Bai, Pipi etzen une telesaieko edo ez da ipuinetako ume bakarra, eta oso berezia iruditzen zitzaidan besteekin zuen harremana, eta nola oso bizimodu desberdinak zuzkaten, bai Pipik eta bai beste umeek, eta alare elkarrekin ibiltzen ziren, eta Pipik ez zuen epaitzen beraien bizimodu zurrunagoa edo arau ez betetakoa edo serioagoa, eta besteek ez zuten epaitzen Pipiren askatasun hori, lotxagabekotasun hori. Bai, besteak sanekoak ziren, Juan Garziren Juan egiten ziren, ez ziren zikintzen, etc. Baina horrek ez zuen inolako talkarik sortzen beraien erlazioan. Eta konturatu naiz hori umeekin askotan gertatzen dela. Gehiago da guraso helduon kontua, gu bezala pentsatzen ez dutenekin eskarela ondo konpontzen, eskarela kabitzen, ero ikusi ezinak dauzkagu elkarrekiko, eta umeek berriz ez daukate hori. Dena dela, bada pasarte bat, Tomi eta Nikaren etxera joaten denean, bere amarekin tea hartzera, eta han ama dago, beste horrelako nola esan, Andre zurrun eta kirikinek esaten zuen moduan
piperra baino serioak diren olako hiru andrerekin, eta Pipi montatzen duen adarjotze, barregarri eta irautza kutsukoa etxe hartan, hori da nire pasarte kutxunenetako bat, esan dezagun. Bai, gainera, guain dela, 80 urte, uste dut sortu zela pertsonajeak, eta ez du ezer galdu, denbora pasada baino jarraitzen, bere balorek, bere matiz bizirik mantentzen dira egun, ez? Hori ez da askotan gertatzen. Ikaragarria da, eta gainera benetako pultsio batekin, batzutan usaindu egiten da nola pertsonaia literario batzuk lar pentsatuak dauden, ez da, hau esan behar da, eta hau esango dut. Eta honek ez, gero sekulako zartada dauka, baina gaur egun, ez dakit, naturkontu ekologia ingurukoak tratatzen ditugunean, hau tratatzen zituen sekulako indarrez, kontu feministak, edo nola batutan oso despotak diren nagusiak eta helduak, eta kontu horiek argitasun itzela bere garairako. Nik gaur kontatuko ditudan ipuinetan gure amama sartuko dut, gure amama zena, garai hartako baten idazlearekin, eta izugarri kontraste handia egiten du, gure amamek eta izan zuten gizartea, imagina zinezkoa litzateke Pipi moduko pertsonaia bat sortzen duen gizarte bat, ero beraiek biziren Suediako gura, ez da? Eta gustatzen zait kontraste hori geurera ekartzea. Zaldi bat besotan hartuko duzu? Barkatu? Zaldi bat hartuko duzu besotan, Pipiko ezela? Bueno, hau primizia da, zaldi bat ez dut hartuko besotan, baina asto bat bai. Bueno. Spoiler. Bai, gaurko kontaketan, kontatuko dut Pipi nola torri zen Euskal Herrira. Opa! Bere aitaren pirata barkuan. Baina ezin izan zituen Zaldia eta Nelson Tximua ekarri, dorduan beste lagun bi egingo ditu hemen, da bat astoa da. Eta orduan astoa altxatuko dut, eta umeren batera atrebituko da, takitzen neurritaraino hurbildu alko garen COVID-aren kontu honekin, baina seguru umeren batek ere altxatuko duela astoa, eta barre batzuk ingo ditu, seguro. Seguro, ez pena, Ba, ezin joatea, ez da? Ez pena ezin joatea. Bai, ze gaurkoaz gain beste manaldirik balduzu hor. Bueno, hemen bertan Durango ikastolan eskatu dizkiate, zaio batzuk eta egingo dut, kontu hau, Pipi Euskal Herri datorri zenekoa, eta, hor baliatzen ditut, nazten ditut apur bat neure ipuñak, gehi Pipiren beraren oikoak, eta bere jarrean nola itzuliko litzateken gure gizarte kultura honetan, eta, beti ere humorez, kantuz, eta adarjotzez betea, Ze privilegioa jurretako umek, gaur txalden eskolatik atera, ostirala mantala etxera, eta Pipi puin kontak eta Pero Magdalenakin, zein bidea. Ze ondo. Kerrik asko zueri, mesedez, Eta nik uste dut Astrid Lindgreni ere ilusio handia egingo liokela, ez? Jakingo balu, gaur egun horrelako umeek jarraitzen dutela Pipiren historioekin gozatzen eta askeago sentitzen, ze aipatu dugun bezala, berak, tira 16 urtekin aurdun geratu zen eta etxetik joan behar izan zuen, eta nik uste dut hain goiz heldu behar izan zen pertsona batek, barruan jarraitzen zuela ume izaten edo gordezuela pixka bat ume izakera hori eta nabaritzen dela hori ipuinetan. Beraz nik uste dut asko disfrutatuko lukela jurretako liburutegian umeekin. Eta gerturatuko diren gurasok baita. Bai, seguro. Eskerrik asko. Sartu ditut gurasoentzako kinu batzuk ere baite hasieran gurasokin datoz. Bigarren saioko gira euro bakarra ditut. Lehenagoan gurasokin datoz, eta orduan bera izatere holan kinutxu batzuk sartu ditute barra egiteko. Seguro, mila esker Peru, eta lusatu nahi dizu gonbidapen bat, beste behin presentziala etortzeko bigarren kafera, eta zure rekorridoari buruz, zure guztiak egiteko, eta asko kontatzeko daukasulako.
Eta presik gabe, ez gaur bezala, korrika joan behar dezula itzordua daukazulako. Barrua daukat, bueno, beste kontua da nola jantzi behar naizen. Olako outfit bat prestatu dut, ikaragarri librea eta simetrikoa. Eta, bueno, eskerrak hau irratitik ezin den ikusi. Bueno, urrengaurako jantzita. Jantzita, hori da. Vale, eskerrik asko lagun. Eskerrik asko, Peru. Kakapila. Guk aurrera jarraituko dugu, baina tira, pipi hainbestetan aipatu dugu, nik uste dut abestia berriro entzun behar dugula. Eta horrekin utziko zaituztegu segundutxo batzu. Tipitapa neskatxa alaia, aurkitu nahirik tipitapa toki lasaia. Pipi kaltza luze, Pipi kaltza luze. Pipi kaltza luze, zaldiz etorria. Historioak txortxorreta txor kontatzen di. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizue, egin nahi duzue risoterapia? Oi, bai, mesedez. Ondo eritze zaizue? Primeran. Baina nik uste dut agian horretarako lehenengo musika pixka bat behar dugula. Nik ez du risa iten baezu, ez duzu behar terapiaik, Ui, nola da hori mai? Parraiten baezu terapia zertako. Wow. Hoxe da. Osa, parraiten bezu aurretik, gero ez duzu behar parraterapia. Aurretik hartu parra eta terapia zertako. Ui, pentsatu egin behar dut pixka bat. Aholkuat, konzeptu hor uste. Utzi haus nartzen. Igandean, 60 urte beteko ditu historiako epidemia bitxienak. Badakizu zein den? Ez. Gaur egun egia da epidemia hitza koronavirusarekin lotzen dugula, ze ditxosozko virus honek hiztegia ere kutsatu digu. Baina gaurko epidemia bereziagoa da. Misterioago juri. Bai, eske nahiko bitxia da, Bai. Bai. 1962ko urtarriaren 30ean gertatu zen. Hau da, duela 60 urte. Besten barrea oso erraz kutsatzen zaizue? Batzutan, bai. Batzutan. Segun, badaude, barrek gure oso kontagioso direla. Bai. Ui, orduan, 1962ko urtarriaren 30ean, Tanzaniako herri batean, etzineten bizirik aterako. Ze ala diote, gertaerak bildu dituzten 2 medikuk. Kaxaxa herriko emakume misiolari eskola batean, gaur egungo Lake Victoria, Tanzanian dagoen Lake Victoria horren inguruan, 3 ikasle txantxetan hasi ziren. Eta beraien barre algarak, ziren normalak ziren, ez? Etzen harritzekoa. Baina, batean urduritasun asumatzen hasi ziren. Eta barreak umorearen adirazpen izateri utzi zion. Kezkagarri bilakatu arte. Neskek histerikoki barre egiten zuten etengabe. Barrea, guretzat ihes egiteko erabiltzen dugun balbura hori, erreakzio beldurgarri batean bilakatu zen. Nola jakin gabe, gainerako eskola kutsatzen hasi zen efektu horrekin. Eta ordu gutxitarako, eskolako 159 ikasletatik, 95 barre algarak egiten zituzten ordu luzez. 16 orduz jarraian kasu larrienetan. Eta, klaro, noski horik medikuen arreta erakarri zuten, ze alde batetik Kaxaxako ikastetxea egoitza ere bazen, hau da ikaslek han egiten zuten lo, gela komunitarioetan, adin desberdinetako neskatilak zituzten gelak banatu, hau da adin batzutakoak gela batean, besteak bestean, eta kaltetuak ez ziren egoitzako toki zehatzetakoak, hau da gela batekoak, beste batekoak, zarragoak, gaztegoan,
ez zegoenola denak batera histeria arriskuan jartzen zuen gelarik, baizik eta zentro osoan banatzen ziren ikasle hauek. Irakasle gisa ziharduten 5 irakaslek ordea, bazirela 3 Afrikar eta 2 Europar, beraiek ez zuten barrerik egin. Ez ziren kutsatu. Jo, irakasleak beti hola, eskolan ondo pasatzen eta barre egiten eta irakasleak serio. Gero bi irakasle oso xarmagarrirekin hitz egingo dugu, Kontxita eta Marimirekin galdetuko diogu, beraiek irakasle garaietan barre egiten zuten ala ez. Gertakarri honi muga jarri nahian, bai egoitza eta bai ikastetxea itxi egin zituzten. Ia betez, itxialdia. Neskak etxera joan ziren, baina izurrite hau gelditu beharrean askoz gehiago zabaldu zuten epidemia berezi hau. 10 egunen buruan, ikastetxetik 80 kilometrotara, barre algara kontrola ezinak antzeman zituzten. 5 hilabete geroago, eremu horretan 217 pertsona hartatu behar izan zituzten, eta 1000 pertsona ingururi ere egin zien barreak. Ai ama. Pentsa, neska eta mutilek pairatu zuten hau. Bai, bereziki umeek, baina baita gazteren batek edo besterek ere. Gehienak ekonomia palekoak, familia xumeetako umeek. Paziente bakoitzaren erasoek, kotxartean, bataz beste 4 eta 8 ordu artean irauten zuten. Pertsona batek 16 egun jarraian pairatu behar izan zuen barre algara. Pentsa, zenekea. Haze agujetak sabelian. Izango nuke. Pasatakoan, normalen beste 2 ere barre algara tarte dukitzen zituzten. Hala ere, lasai zein inork ez zituen 4 baino gehiagoki. Gertakari horiek komikoak direla pentsatu ezakegun arren, komedia zen gertakari horietan nagusi zen azken sentimendua. Barreari negarra, arnasketa arazoak, kezka orokorra, besteenganako indarkeriaren agerpena eta kasu batzuetan paranoia sustatu zuten. Ikertzen hasi ziren eta pentsatzen zuten, ez dakit arto irina izan daiteke, ura, virus berri bat ezagutzen ez duguna izan daiteke, agian naturaz gaindiko madarikazio bat. Laborategietara bidalitako odol laginek NAD batekin itzultzen ziren. Hau da, NAD zera da, Nothing Anormal Detected. Hau da, ez dugula identifikatu gauza anormalik, arrarorik. Batzuek susmatu zuten dena asmakuntza bat zela. Dena gezurra hutsa zela eta norbaitari zela hemen kondaira bat sortzen. Baina hipotesi hori indarra galtzen joan da urteekin. Arrazoi simple batengatik. Bapateko izurrite sozialen beste agerraldi batzuk ikusi ditugulako beste lekuetan. Felt so fake, not myself, not my best. Felt like I failed the test. But every tear has been a lesson. Rejection can be God's protection. Long hard road to get that redemption, but no shortcuts to a blessing. Yeah, I'm faithful. Scratch that baby. Gizakiok jaiotzetik ikaskuntza eta moldagarritasun arrazoiengatik gure ingurukoak imitatzen ditugunez, ikerlariek uste dute hori izan daitekela histeria kasu hauen ezkutuko sekretua. Yao Tang Li eta Xi Yen Chai ikertzaiek teorizatu zuten neurona espekularrak, ispilu neurona izenez ezagunak, izan daitezkela gertakari hauen eragileak. Neurri batean, bere premisaren alde egiten zuten emakumeek, gauza da, teoria honen alde egiten duela, beste hipotesi batek. Eta honek zera dio, emakumeek eguneko handiagotan jasaten dituzela eraso horiek. Eta era berean, uste dute emakumeek empatiarako joera handiagoa dugula. Hau da, ispilu neuronen ekintzerako joera handiagoa dugula guk.
Hala ere, gizakin arteko mugimendu imitatiboen korrelazioak antzeman diren arren, ispilun neuronak izeneko zerbaiten existentzia bera ere zalantzan dago oraindik. Alegia, ezer jakin gabe jarraitzen dugula. Baina Tanzaniako ez da kasu bakarra, Belgikako 5 ikastetxe itxi egin behar izan zituzen 1989an horrelako zerbait gertatu zelako. Ikerlari batzuek zioten garai hartan Coca-Colarekin erlazioa zuela. Baina niri Coca-Cola ez zait pargarria iruditzen. Bi 2007an Australiako landa inguruan ikasle batzuei gertatu zitzaien, berriro barre histeria moduko hau. Robert Bartholomew soziologak dio, 100 agerraldi inguru izaten direla urtero, horrelako 100 kasu ematen direna. Eta gehienak arazo larriak sortzen dituzela ikastetxe eta lantegietan. Pentsa, lanean zaude lasai eta bapatean langileak hasten dira parrez eta nagusia serio, venga lanera! Eta langile guztia, parrez. Ez da horrela? Azken ikerketen arabera, esaten dute ikerlariek, bizi dugun hiperkonexioaren aro berria dela eta histeria epidemia hauek zabaldu egin daitezkela sare sozialen bidez. Pentsa, hasi daitekela Cambridgeen neska bat parrez, eta nik Instagram bidez jarraitzen badut, agian ni hasi naiteke etxean algaraka. Huele a tormenta de verano, seguro. Pentsatu, hipotetikoki, 1000 pertsona, aldi berean, kutsatuta, virus berdinarekin. Oiz? Ez está posible. Hace un par de días la vi por la calle la vi pasar. Hace un par de días la vi por la Ba, oxala, gaur egungo virus hau barrearen virusa izango baliz eta ez COVID demontre hau. Hala ere, gauza bat esan behar dizugu entzulek. Ez dizuegu opa, 16 orduz jarraian barre egitea. Nik uste dut muga jarri behar dugula eta muga dela 2 ordu. Hau da, bigarren kafeak irauten duena. Se giró y se me quedó mirando, lo juro, me guiñó un ojo seguro, lo juro, lo juro, lo juro. Pam para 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 pam para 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 pa pa para va pa para va pa para ramata pasai va pa para va pa para va pa para ramata pasai va pa para va pa para va pa para va la pa pa va pa para va pa para va pa para la felicidad, la felicidad, la felicidad, la felicidad, la Keep calm and bigarren kafea. Ba hori, lesai egoteko. Nik uste dut, Goiuri benetan, orain hasi naiz ulertzen zer den aldaketa klimatikoa. One night to be confused, one night to speed up. Uzet, Iker Laurobak salaketa jarriko dizula aldaketa klimatikoa
hain modu bitxian erabiltzagatik. To know what to say. Mind is a razor blade. To call for hands of above. To lean on. Would it be good enough for me? Baina ostirala da, eta ostiraletan murgiltzen gara giro kuriosoetan murgiltzen gara ipuinetan, jartzen ditugu sudurgorri imaginarioak, batzuetan pianoa jotzen dugu edo dute, baina beti gonbidatu zoragarriak izaten ditugu. Nik uste dut gaurko gonbidatua ez, lotu duzun gai horrekin, Tanzaniako barrearekin. Berari asko gustatzen zaiola barre egitea eta barre eragitea. Hemen dugu gurekin Lorena Arangoa Zabaleta, bera Irurtzungoa da, Irurtzungo paiasa edo klauna. Nafarroko antzerki eskolan egin zituen antzerki ikasketak, eta bertan ikusi zuen lehen aldiz klaun bat eta liuraturi gelditu omen zen. Bere energiak maitemindu zuen. Bigarren mailan ikasten ari zenean Patxi Larrea izan zuen irakasle, eta berak eman zizkion klaun eskolak. Eta hor, dagoeneko, hor benetan guztiz maitemindu zen klaunarekin. Bere kabuz gauzatxoak egiten hasi zen, baina ikasketak amaitu ondoren alde batera utzi zuen pixka bat antzerkia eta sukaldaritza ikasi zuen. Hala ere sukaldaritzan ari zela, benetan barruan beste gauza bat sentitu zuen. Klaunarekin jarraitu nahi zuela. Eta horrela, Ibizako nazioarteko Eric de Bont klaun eskolara joan zen, bertan ikastera. Bertatik bueltatu eta herri txiki batean bizi zela, etxean grabaketak sortzen hasi zen, gauzatxoak egiten eta horrela hasi zen nire baiturik edo enmimismada lana gorpuzten. Horretarako Nafarroako antzerki eskolan irakasle izan zuen Patxi Larreari eskatu zion zuzendari lanetan laguntzeko. Eta horrelaxe sortu zuen lan ederrau. Orain berriz ere berreskuratzen ari dena. Hitzik gabeko lana da. Bueno, hitz gutxikoa. 3 hitz erabiltzen omen dira. Mundu guztiak ulertuko dituen 3 hitz. Ezkonduriko emakume baten etxean sartuko gara. Senarra galtzeak zer suposa dezaken hausnartzen hasiko da. Bakarrik bizitzeko gai izango ote da protagonista. Lorenak esan bezala, emakumearen eguna martxoaren 8az haratago izan beharko litzateken bezala, hau da egunero, gure barneko klauna ere egunero atera beharko genuke. Akaso gaur gurean ere berak berea aterako du, edota guk geurea ateratzea lortuko du. Hori ikusi egin beharko dugu. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera, Lorena Arangoa Zabaleta. Atxaldeon, eskerrik asko. Zer modu zaude? Ongi, guain urduri bi kafe gorputzen sartuta, pentsa. Entzulari kontatuko diogu, Lorena txintxo, hemen egon dela gurekin hasieratik, eta isilik zegoela, ea bere tartea noiz iritsiko zai. Gustora egontzara? Oso gustora, liluratuta, honexenengoan, umek bezala. Zondo. Listo, orain ja galderak egingo ditugu, eta agian ez zara liluratuta geratuko, agian estutasunen batean jarriko zaitugu. Eman ba. Bueno, pixka bat konta iguzu lan honen inguruan, bakardareari buruz hitz egin nahi zenuen, nola bururatu zitzaizun duela 10 urte inguruko lana da, baina berriz ere berreskuratzen ari zaren hau. Nola lortu edo sortu zenuen, eta gero hitz egingo dugu nola ekartzen ari zaren orain berriz ere ona. Hau pentsatzen hasi nintzenean, bakarrik bizi nintzen, nere herria etzen leku baten, Arruitzen, nere herri ondoan zegoan, baino, eta hori bakardade horretaz hitz egiteko, bakarrik egotearena, ez, ze gauziko berena, ez, hori. Baino, klaro, enekien nola, ez, ze, da betire, klaro, bakarrik etxen, kamera bat aurrean, zure txorrak grabatzen, apentsa. Azten nintzen gero bideoak ikusten, ai ama, baina hau zer da, Patxirekin hitz egin nuen, ez? Hori, hasi ginen improvisazioak eta egiten, da etzen fundamentuzko deuse ateatzen,
Osea, etzen nere gauza bakarra, Beste norbaitekin hasita ere, berdin, así que... Da hoi, un baten, kafe bat hartzen, kafea bakizue, hola, neuronak, nola... Bigarrena batez ere. Nola astintzen ditu. Ondo dakigu hori hemen saio honetan. Eta hasi ginen pensatzen da, adios, da bakarrik gelditzearen hori, da zergatik ez da bere senarran esperoan eta senarra hiltzen da. Da, ostras, hortan hasi ginen da, pa, dena bata bestean atzetik, idei pilo bat, ja estenak kasi montatuta gure burun, ez? Eta nik emozionatuta joan nintzen etxean. Da, nere aizpakin hitz egiten, Virginiakin. Da, Virginia bitu ze okurritu zaigun, ez dakiz zer, bueno, pues alarguna gelditzen den emakume bat, ez dakiz zer, ez dakizen bat. Da, nere aizpa serio? Nere fan number one da, Hoi esan bakizuet. Da, ni, txundituta horren serio ikustez, da, ze iruditzen zaizo? Da, gelditzen zaitola, da, esateit, konturatu zea, zure ama alarguna dela? Adios. Da, klaro, nik hortanen nintzela erori. Ai, ama. Da, bueno, klaro, hortik nire aman etxea. Bueno, ama, hau aukurritu zaigu, ez dakiz ze iruditzen zaizon. Da, nire ama, lako urpegi bat, etzulat deus ulertzen, da esateit, baino haber, ni alarguna izatea, da zure paliaza alarguna izatea, gubiek ez ga berdina, ez? Osa, ez ga pertsona berdine. Esan nun, bueno, ez da hau da ideia. Bai. Eta nolakoa izan da berriz ere lan hau hartzea, orain ze urte batzu zehontzara geldik, baina berriz berreskuratzea erabaki duzu, eta uste dut hor gaina anekdotaren bat gertatu omen dela materiala tretzo edo dena delakoarekin, ez? Ui, nik ere entzun dut hori. Bai. Bost populi. Bai. Lehengo gauza da kontatzean. Eta, bueno, pues, gertatu zen nik eszenografia, kriston eszenografia nuela, etxe oso bat zen. Paretak, armairuak, maiak, ate bat, bueno, dena. Eta eszenografia horrekin egin nituen 3 mudantza. Upa, mudantzek suposatzen dutenarekin. Badakizu esaten dutela zientzialariek diote dibortzio batek, baino antxietate maila altuagoa sortzen duela etxe aldaketa batek? Sinistet. Nik nere bikotearekin 7 egin ditugu. Ja, nik uste ez garela inoiz ez dibortziatuko. O bueno, igual oitako baten dibortziatu inginen da guainiken ez ga, bakizu ez? Geldirik gaudenean estresatzen gara. Estresatzen gara geldi da. Bata bestean aurren da zuz ez? Bueno, pues, 3 mudantza egin nituen eszenografia guzi horrekin. Da, ja, azkeneko etxean, ja, erositako etxea zela, beti alokairuan da, ja, behin, fundamentuz jarri da erosin etxe bat, da, lekutxo bat aukeratu nion eszenografia guzi horrei. Da, aste santun egin genuen mudantza, da, San Juanetan, halako inspirazio... zakitan malurra nola konexio handi bat, da ez dakit zergatik, mantzinolako erotasun bat, esan nik uste obra hau ez dudala gehiago egin behar. Hau garbik eta potente bat izateko, eszenografia guzti hau errin behar dut zuten. Nik hortan iperezosa, hartu nitun armairu guzik, pareta guzik, atarik, ez dakizek, denak, eta zutea, bueno, pues egin nun olako akelarre antzekoan nerekin, nere baitaturik hortan, ez? Bai, isi galetu harri zu nola errituren bat, eta... Bai, olako zerbait egin nun, bai. Me cago en los ritos. Ze, klaro, guain, okurritu zaigula berrize, hori berreskuratzea, da, klaro, beste puntu bat emate horrek, ongi da, torkigu eszenografia gabe topatzea, ze aldaketa puntu hori ez, izango du ere eszenografiak, osea que, bueno, ongi. Bakarde da buruz ari zara, eta sorkuntza prozesuetan, noizbait sentitu duzu bakardade hori, askotan aipatzen da ez, artisten sorkuntzen batzutan, oso ez dakit oso bakarri sentitzen garela edo...
Bai. Nik uste klaunean batez ere, ez? Ze klauna zerbaiengatik bizi bada, publikoari erakuste horregatik da, ez? Osea, norbaitek ikusi behar zaitu. Egiten ari zaren hori bizirik dagoela edo somatzeko, ez? Orduan, ni bai lehenengo egiten dudana da kreazio batean, da pentsatzea, ongi pentsatzea. Halako eskema bat egiten dut bai ze sketch edo ze gag sartu behar ditudan. Eta gero lehenengoa nire aizpa Virginiarekin probatu. Ze, badakit berak bai edo bai barre egin behar duela, orduan, karo, horra zitu ikentzea. Baino bai bakardadea, bai, sentitzen da, bai. Barre egingo duela eta egia esango dizula. Bai, bueno, egia bere amodio goxota, bai. Tantzaniatik ez badator behintzat. Prozesua zari zinenez bakardade hori edo, baina kasu honetan oholtzan ere zu bakarrik zaude? Ez dakit oholtzan bakarrik egote horrek erosotasuna edo, edo erronka bat ote den, bakarrikago sentitzen zaren oholtzan edo aurreko momentu horietan ez duzula norekin testua errepasatu edo norekin ez egin edo, nola bizi dituzu momentu horiek? Aurreko momentuak oso gaizki. Aurreko momentuak dira... beti pentsatzen dut, nahi zeinek esan dit ontan sartzeko. Osea, ni oso gustora nau butaka baten antzerki bat ikusten. Zea iza hemen kamerinoan bakarrik, ez? Baina, gero oholtza zapaldu eta belaxen ikusten dut jendea eta goxiotasun horrek ematen didana, ez? Eta oso gustora goten naiz bakarrik eszenatokian, baino bai, geroz eta gehiagotan probatu dut norbaitekin klaunean diotek, norbaitekin egotea eta asko gustatzen zait. Ze sortzen den konplizidade hori ere oso polita da. Normalean ni konplizidade hori publikoarekin izaten dut, baino, klaro, badaude egunak ere, publikoa bere historiekin dagoela, eta da ez dela horren besteako sartzen, zuk ez dituzula sarrerazten, ez? Baina, bai, gustatzen zait, bakarrik egotea ere, bai. Aipatuzu butaka, etxeko butaka edo zine ikuskizun bateko butaka, baina nik uste dut nahiko komoda sentitzen zara bai ikasketetan, zure formakuntza ikusten, Erik Debon aipatu dugu sarrera, baina ni badakit Leo Basikin, Pepa Plana da inbeste ikastaro trinkok formatzen zirko, ez dakit, habilidade ezberdinetan, eta trebatua, atzetik lana badago. Bai, lana bai, eta nik uste... beti egon dela eta beti egon behar dela, oraindik ez dakizula deus sentitzen duzun hori, ez? Claro, nik beti badago kurso bat, apuntatu behar dut, justo ontatik hartzen duten inspirazio hori, ez? Denetatik, kurso guzietatik hartzen duzu puntu hori, ez? Bakoitzak berea erakusten dizu eta denetatik ikasten da pilo bat. Baina, bai, nik uste bizioa dela kurtsoena. Da gero jende pilo batekin zaudela eta da oso ongi pasten dugula. Nik aipatu dut, lehen aldiz klaun bat ikusi zenuenean, liluratuta edo gelditu zinela. Zer ematen dizu zuri klaunak? Askotan esaten da, sudurgorria jarri edo klaunean biluztu egiten garela, lortzen dugula desinibizio hori, batean ume batek sudurgorria jarri eta ze gaitasun nola aldatzen den, zuri zer ematen dizu klaunak? Baitu, nik antzerki eskolan hasi nintzenean, imaginatzen nuen ere burua alako gaiarre antzokian, Klaro, jak Iruñen nengoan, Julieta egiten, Itzen zitzaidan lo mas. Julieta egitea olako antzerki batean, da ikusi nuen nire lehenengo gauza, zen Pepa Plana, payasa katalana, Julieta egiten, klaunean, eta esan nuen, aratx. Asko zere divertigarriagoa da. Julieta ez da hiltzen. Alakorik asmatu dezakezu. Orduan esan nuen, hau nerea da. Hau izan behar du nerea, ez? Eta paper guztik betetzen ditu, eta nahi duna egiten du obrarekin. Claro, bai. Izugarrizko obra, Julieta Pepa Plana, zoragarria. Bai. Eta, bai,
badauke egi puntu hori, ez? Antzerki munduan beti baduzu pertsonai bat jarrita, ez? Soineko bat jarrita eramango bazenu bezala, eta niretzako klauna da dituzun soineko guziak kentzea, da biluzik ateratzea. Da, iruditzen zait, kristona biluztasun horrekin eroso sentitzea. Oso politia iruditzen zait. Ai. Eta oso zaila. Ez? Bai. Bai. Claro, eske ni hemen, claro, nago inguratuta hemen mai paiazo sortzaile aktore denetarik, hemen aktore dantzari etorkizuneko ipuin kontalari eta claro, eta zuek hainero oso sentitzen zarete goltzan, baina claro, niri super zaila egite zait eta soineko guzti horiek kentzea eta biluzik ondo sentitzea iruditzen zait. Wow. Ni konparatzen dut, ni beti, txikitatik, konplejuak hasi zirenetik, kasi txikitatik, igerilekura edo ondartzara joaten nintzen bainu jantzi osoarekin. Urte batean erosi nuen bainu jantzi oso bat lepo luzearekin, osea, el colmo de los colmos. Oie, existitzen aldira. Existitzen ziren, bai, debekatuta egon bartzien. Da, bikinia jarri nuen lehenengo aldia, eta bikiniko goiko partea kendu nuen lehenengo aldia, ai, ze bertigo. Pentsatzen nuen ondartza guzien ere begire zehola, ez dakiz zer, da, puntu hoi pasa zenen, sanuen, baina hau zer oso da. Ateatzen za ondartzatik, tastita baten lehortzen zea, zagelditzen hola, ez, babosira de horrekin, da sensazio berdine da, ez? Zure gorputzarekin gustora aurkitzen zaren momentu hortan, ez? Halako zerbait izan daiteke klauna, ez? Ez dakit hau nire sentsazioa ote den, baina batzuetan oraindik agian gertatzen da klaunitza agenda batean edo kultura agenda batean ikusi eta umentzat izango da ikuskizun hau, ez? Olako loturak egitea, baina helduentzako ikuskizunak ere badaude. Oraindik uste duzu badagoela horrelako lotura hori, umeentzako historia bada? Edo ez, aldatzen ari den zerbait da hori? Nik uste geroz eta gehiago aldatzen ari dela, ez? Publikoa ere ohituratzen ari da antzerkia ikustea eta klaunak antzerki hortan sartzea, ez? Bai zirkotik etortzen den paliazo hori bai umeentzako zela edo ez reklamo hori bezala. Baino bai, gero eta gehiago badago helduentzat klaun antzerkia, eta nik uste jendea geroz eta irekiagoa dagoela ere bai, ez? Bai, lehenengo argazkia ikusten dutenean eta sudur batekin ikusten zaituztenean, bai, lehenengo historia dela umeentzako, ez? Nik esango nuke, bai, egun daukagu beste dualidade bat, dela paiasoa umeentzako dela eta klaun helduentzako dela. Bai, hori ere esan bai. Ez daukaz zer ikusirik, nire ustez klaun kontzeptua, bata klaun eskolatik dator Frantziatik eta modu bat egiteko zea hori, azken garaian asko entzuta, komedia fisikoa, porque egun kriston lana egiten ari da horrekin, lekok edo Golier edo ez dakit eskola oso potentik daude, eta formakuntzat izugarria dago bai Euskal Herrin, bai, eta maila handia daukagu. Bai egia da, publikoari oraindik ez dugu konbentzitu edo ez dugu seduzitu termino horiek argitzeko edo jakiteko. Man ezagun, restaurante batera jute zara, zu bakizu, zer da, entxalada bat, veganoa, zer den zer da, ez dakizer, eta ezagutzen ditugu gutxi gora bera, osagai guztik edo teknika guztik. Antzerkian oraindik lana daukagu kontatzeko gauza guzti horiek bai. Bai, janarearekin lotura hori, antzerkian oso adituta esan behar nuen, baina ez asko joaten ez dena, da gazta veganoa entzuten duenaren antza, ez? Baina korto zirkuito bat izatea, ez? Nola gazta eta veganoa, ez? Nola. Bai, horrelako zerbait. Esan dugu zukaldari esan zinen, ez? Bai. Nire orain etorri zaibururare askotan umeek klaun esaten diezunean edo pentsatzen dutela, tontakeriak egiten dituena.
Bai, eta neri telefonoz deitu didate. Behitu ez dakize herritatik deitzen zaitugu, bazkari bat daukigu, da bazkalduta gero zure txorakerioik Ola esan da, etorriko zea? Ola esan da. Ordu, bueno. Eta zer antzun behar da horrelakotan. Bai, zein da estrategia. Zer lan ere egin nahi duzu, ez? Claro, lan egin nahi duzu, baina ez da ginik. Bai, nik esan nion txorakerik egiteko, pues, zu zeu. Gustatu zait erantzuna, Ona da, Oso, ona, bai. Bai, baina, bueno, nik bai defendatzen dute paliaza naizela. Bai. Eta gustatzen zait gainera. Ze clown hori ez, naiz eta kaz idatzi, ego ikusten dela. Baina, bai, paliaza naizela esatea gustatzen zait. All I had was you. Hasi genuen astea, asteleneko saioan erabakit bat hartu genuen, bai hemen mailan lana egiteratu eginenok eta gure lehenengo gonbidatuak, Idoia Sánchez Garziak, esan genuen lotxagabe hitza aldarrikatu nahi genuela. Asko gustatzen zaigula lotxagabe, eta baduela konotazio hola negatiboa, baina guri oso politia iruditzen zaigula. Lotxagabe naiz, politia dela. Uste dut, berdina gertatzen dela paiazo hitzarekin, batzutan eske, ze paiazoa zean, eta bueltaman behar diogula, eta ez zaitu losintxa bat ezela hartu, paiazoa ditu ditze. Eskerrik asko. Ondo eskerrik asko. Era bat ados. The only thing I had was everything. Bueno, eta justo, egun hauetan, urtarriak 9 okerrez banago, bete ziren, kasu honetan, 101 urte, Remigia Txarren, Argako erregina, la de Pamplona, izenetik, egon zan gurekin Garbine Navarro, Tezi de Pazen laguna, eta kolaboratzailea ikuskizun hortan, horri buruz hitz egiten, eta txoritxo batek esan di, bagoen bat baten, Lorena Arangoak, zer ikusia handia dauka, Remigiarekin. Bai, Tefik animatu da eta euskaratu egin du Remigia Etxarrenen historia eta neri oparitu dit. Ze hau kristona oparia izan du da. Eta urriaren 2an Irurtzunen estreinaldia izango da eta Argako erregina izango da. Bai. Izan behartzen, ez? Euskaraz izan behartzen Iruñekoa izan da. Que menos. Guk ezagutzen dugu, baina agian... Ni privilegiatu naiz, nik ikusi nun Iruñan, ikusi Tolosan, bai. Baina agian gure entzule batzuk ez dute ezagutzen horrela gai gainetik, bai? Bai, gai gainetik, lagundu Lorena. Bai. Remigia Etxarren zan, nik esango nuke ezagutzen dugun lehen funambulista euskalduna, Euskal Herrikoa, Iruñakoa zan, izugarrizko numero egiten zitun, badago, erregistratuan Unamunuk ikusi ziola Iruñako zezen plazan, Plaza del Castillo zeharkatu zuen goitikan, eta oso ezaguna zan, porque Arga, Ibaiak zeharkatu zuen, lehenengo aldiz, ezer gabe bigarren aldiz, saskiak oinetan jarrita beste bat, saskia buruan, izugarrizko. Bai, burua tapatzen omen zuen, eta hanketan saskiak jarri. Egun ez da ikusten horrela, nik zirko da xente ikusten dut, eta egun funambolista bat saskiak oinetan eta burua tapauta, nik ez dut... Claro, baina eske pentsa ze sensazio izango duzun oinetan, ez? Saskiak jarrita, ez duzu deus sentituko. Eta gainera ez baduzu soka ikusten, neri iruditzen zait, beste munduko zerbait. Guztiz, magia. Bai. Da, oso politia da proiektua, ze jende askok ez genuen ezagutzen, Remigia Txarren, bazegoen zerbait ez, oain dela urte batzuk ere atera zen dokumentalantzeko bat, badaude, hori ez, registratuta bere historia batzuk, baino oso politia izaten ari da, ze geroz eta leku gehiagotan egin antzeslan hau, geroz eta informazio gehiago ateratzen ari da, ez? Da,
oso politia izaten ari da hori. Existitzen zen txantrean kale bat, Remijetxarrenen kalea, ez zeukan zer ikusi berarekin, eta baina, izena jarri zioten, ez zeon gaizki, baina uste dut guain sinadura jasota, pasarela bati, argako pasarela bati. Bai, izen aldatu diotela. Aldatu diote, eta guain ja, argaren erreginaren pasarela da. Hori da. Bai, eta gehien bat aldatzen ari dena, orain jendeak ezagutzen ari dela, ez? Eta oso politia da, Euskalduna izan da, Euskal Herriko izan da, Iruñekoa izan da, ez? Alako zerbait, eta klaro, munduko leku pilo batetan ibilia, da hori oso konpainia ezberdinekin, askok ez ditugu ezagutzen, ez ditugu gogoratzen ze konpainiekin. Aipatuzu oparia, nik uste dut erronka ere, nik ikusiet Iruñan Tolosan, jarrituet pixka prozesua eta oso pertsonala da, ez, Tefiren lana, ikerketa horren atzetik eta ikusizun honekin, eta pentsatzen dut oparia, baina kompromisoa ere zuretzat pentsatzen. Bai. Tefitani, ezagutzen gara elkarre oain dela 20 urte, Iruñeko zirko eskolan ezagutu genuen elkar, eta betidanik aizpak bezala, hasiera batetik ja aizpak bezala izan ginen, ez? Oso harreman politia izan dugu beti. Eta niretzako Remigiaren ikuskizun nau da Tefiren alabak izango bazen bezala, ez? Dani nire iloba zaindu behar hori, ez? Horrek dakarren responsabilidadearekin, noski. Bai oso politia iruditzen zaidala, Tefik emandako oportunidade hau, ez? Baino, bai, klaro, nik adibidez ez dut testua lantzen, bat ere ez, nik ez dut testurik egiten nire antzeslanetan, eta ez da isiltzen, Tefi, bere horra guzia. Oain dela gutxi pastu dite testu guzia, da nik esaten nian, imposible, nik hau ez memorizatu behar. Baina bai, memorizatuko dut. Eta oso politia ere hori ez. Berak nik izatea nahi zuen, eta niretzako kriston privilegi bada. When I hear the sound of the blackbirds cry. Guretzat privilegioa da zu ona etortzea eta gurekin kafe bat hartzea. Hori ere oparia da guretzat. Aipatu dugu hasieratik hemen zaudela eta proposatu nahi dizugu bukaerar arte geratzea, posible balin baduzu. Neri ez badidazu hemendik irteko esaten, hemen kieto. Zoragarri, ze beste bi emakume euskaldun ezagutu beharreko horietako birekin hitz egingo dugu orain. Dagoeneko uste dut telefonoaren bestaldean daudela, agian beraien artean ari dira horla isketan, eta guk beraiekin hitz egin nahi dugu. Ostiralero bezala, gure Kontxita eta Marimirekin. Zer, oiana zer? Bai, esan nahi nuen, akaso hauekin ere antzeslan bat sor daitekela etorkizunean, eta euren hirietan plakatxoren bat ere. Baita. Remigia bezala xe. Zalantzari gabe. Gu etortzen gara ona lanera, eta astero zalantza bera ukitzen dugu. Aste honetan Kontxita eta Marimirekin ze aipatuko, zeren inguruan arituko gara. Badakizu zer gertatzen zaigun gehienetan? Guk gai bat proposatzerako beraiek buruan irudituzela, edo albiste batekin bagatoz beraiek esaten dutela, bai, bagenekien, edo han izan nintzen, edo hori bizi izan dut. Eta horrela ibiltzen gara, astero. Gaurkoan aitortu behar dut nire errua izan dela.
Ze nik albiste bat ikusi dut, eta irakurtzen hasi naiz, eta esan deta, ze bitxi hau. Espainiako gobernuko hezkuntza eta lanbide heziketako ministeriok proposatu du sarbide azterketa bat ezartzea haur eta lehen hezkuntzako unibertsitate gradura sartzeko. Hau da, unibertsitateko sarbide azterketaz gain, selektibidadeaz gain, beste azterketa bat irakasle izan nahi dutenentzat. Atzo proposatu zuten, beste 22 proposamenekin batera, eta tira, helburua da irakaslearen baldintzako betzea eta hasierako formakuntzan profesional onenak izatea. Azterketak izango lituzke komunikazio gaitasuna aztertzeko galdera batzuk, arrazonamendu kritikoa, abilezia logiko-matematikoak, horrelakoak. Eta esan dut, hau kontatuko diet Kontxita eta Marimiri, baina noski, Kontxita eta Marimi irakasle izan dugok dira, eta segituan esan didate, guk hori egin genuen, hori gure garaian existitzen zen. Arratsaldeon, Kontxita eta Marimi. Arratsaldeon. Zuek beti bost pauso aurrerago. Bai, hori da adinaren arabera bakizu ze gertatzen dan. Gauza batzuk uste dute inventatzen ari dira orain ez dakiz zer ura, ez? Eta noski aspaldin inventatu zen historia hori. Eta gauza bat, jarraitu baino den. Oiana Maritoren aur dago? Bai, hemenago, Kontxita, atxaleon. Bueno, bazorionak, eta muxa hundi bat. Eskerrik asko. Nahi nur zure telefona arkitu nahian ibilinez ez dakizu zenbat deia egin ditu da. Benetan? Eta inorkezian ematen. Eta esaten duen, bueno, ostiralean galdetuko diete, goiuriri edo inigori eta inek emango diate. Eta zoriontzeko moduko da, Bai, eskerrik asko. Bueno, kontatu beharko dugu, zoriontzen duzula ez bere urte betetze eguna delako. Zerbait jaso duelako? Hoixe, berak esan dezala, zer jaso duen. Gauza bitxi-bitxia. Bueno, nik jaso ez, nik Zurrela Antzerki Eskolako koordinatzailea naiz, eta bertan irakasle naiz, eta Zurrela Antzerki Eskolari Donostiako udalak hiritar merezimenduaren domina eman dio aurten, eta bueno, esan oso politia izan da, eta Kontxita zu bezalako pertsonek olako zorionak eskaintzea, benetan unkigarria da. Eta egia esan, dominaren kontuarekin sentitu dugu hurbiltasun bat jendearen gandik, egon da Josebe, Muguruza ere, eta ez dakit, olako jendea ikusten duzunan, edo zuzeu, olako poza hartzen duela, olako zerbait egiten duzulako, edo zora. Ni ez nintzen joan, ezin nolako, ezin nolako. Bestela hor txegongo zinen? Ez nintzen egon, eta pena ikaragarrikin, bezala joateko asmoan euken, hoixe. Gainera, nik lan egin dezuen taldeekin, bakizu, bialdiz, Bai. Eta nire semea ibili izan Antoni Alemanekin. Antoni Aleman hasi izan, bai, duela goita horregatik, irakurri dut, izan, eta nola saltzen dezunzuk, Antoni Alemanek eman ziola hasiera ia talde osotu bati ez da. Hori da. Eta egia da oso talde ona lortu zula. Eta gero nire alaba nagore Jose Rapatxadokin ibili izan. Eta, oso gustora. Eta gero jarraitu zuen gainea antzerkia egiten, beste leku batea iakuntzanean ikastera, jarraitu zuen, hango taldeakin ere antzerkia egiten, eta, antzerkia ikaragarri gustatu zaio beti, eta egiten du ez egiten antzerkia, baina saioak eta ikustea askotan saiatzen da, iparraldean bizi da orain, eta, Donostian bali badare, bere estiloko antzerkiak edo Baionan edo horrela, beti saiatzen da juten, eta hori zuen taldetik sortutako gogoa eta ilusioa eta afizioa hortik eta zorkio dena. Beraz, mire esker, eskerrik asko. Oso lan polita da. Eta... Nien naiz zibili zure taldean, guapísima. Baina, bai zorionak bialtzen dizutela,
zergatik nahi ere antzerkia pilo bat gustatzen zaiteta. Hemen bai irura eta bai inguruan zeu zer danean antzerkikoa, horri jaten naite. Ni ere jarraizkalea naiz, eta musu handi bat, eta zorionak, eta jarraitu horrelaxe. Eskerrik asko, bikote, egia esan. Ni egia esan, gaina antzerki eskolanetan azitakoa, naiz, ni txikitan ere bertan hasi nintzen ikasten, bertatik pasan nintzen ni telebistatik, ezakit, baino ze politia den entzutea esaten dituzuen gauza guzti horiek, ez? Eta nik uste antzerki eskola honek ere egin duen gauza edernetariko badela antzerki zaletasuna bultzatzea. Eta zuk esan duzun bezala, zure alaba orain joaten dela ikusteranik, ni Donostian bizi naiz, eta Donostian ikusten dut batez ere antzerkia, baina aretora joaten zarenean, beti ikusten duzu antzerki eskolati pasatako jendea, edo orduan nik uste dut horretan egin dugula, ez? Euskarazko antzerki zaletasun hori bultzatzen, eta hori benetan politia da. Satisfazio ikaragarria izan behar du, ikaragarria. Horrelako gozak eta persona ezagunak eta ikusten dituzutenean, eta zuen ikasleek izanakoak, eta ze gustora. Bueno, esanakoa, zorionak, zoriona berriro ere, eta musu handi bat. Eskerrik asko. Eta hori pasatuko gera, kontatzea, eskuntzako mandatari horiek nun bizibien ikusteko. Bueno. Nik jakin nahi dut, zuei, bai Kontxita eta bai Marimiri, ondo iruditzen zaizuen proposamen hau. Hau da, gaur egun, beste azterketa hau jartzea irakasle izan nahi duten entzat. Baina eski hori genuen, hortik bat eginean gu. Zuek bai. Eta gero gainera, ez hori bakarrik, esaten dute praktika batzuk egin behar dituztela lainazki baino lehenago. Nik praktika urte betez erbidakin egin ditun. Eta Marimik, karbenalekin. Baita, hori da baita ere. Hoixe, berdi. Hortarako dedikatzen, eta gainera esaten praktikak ordainduta eta izan behar dituztela. Leno ez zuten ordaintzen. Bueno, bakarri berezia, hori desberdina gurekin. Nik badakit, Marimik praktika ofizialak egin aurretik, horrela 3 urte zituenean edo horrela, beste mota bateko praktikak egin zituela, Marimi zure amona, irakaslea zelako hilduan. Eta zu joaten zinen. Etxean, amonan etxean, bai, oixe bai ez. Ua gainea zan lehenoko oitakoa, eta ordolakin zarten da, eletako zan lehentra edoitakoa, eta ja. Kontuz iribarko zetuna, Marimi? Azkozak lehenago egintzen hasi ni praktikak. 3 urteako erakutsiziten irakurtzen da dena, zuk ikusiko dezu. Eta gero praktikazuk esatezuna, ikasten naizean bitartean ere, leno ere, praktikak egiten ginu. Bai. Eskolata joateko, eta gero, baita ere, ikaskolata eta pasatzeko, baita ere, ginen bereziak, hortarako. Oain esaten du bezala bereziak egin behar dira, lazertan sartu, ze materiakin sartu behar dezun, edo erakustea, guk ere hoxe beha gintugu. Hoxe bera, baina norein asmakizun bat izango balitzu ezela. Oie gure garaian ez baitian biziz, gure garaian, eta oain azio, bueno, hori jala, zarra, oso zarra. Guretzako parregarri. Oain guantzak, gutzat berrikuntza dena zuentzat, honek ez dauka ez, innovaziotik ez errez. Innovaziorik ez. Eta gero gainera magisteritza egitu lehenbizi ingreso bat egin behar genuen. Esan batxillergoa bukatu, batxillergoa bizat izan zegoen, ez dakizuek dakizuten hori, historia hori. Garai baten, izaten zan, 7 urtetako batxillergoa. Eta bukaera izaten zan, Valladoliden egindako azterketa batean. Hori izaten zan, batxillerat. Baina gero, beste ministro bat etorri zan, eta esan zuen, hori gauzak, beste modu batean jarriko ditugu. Eta jarri zuen, batxillerato elemental 4 urtekoa, ingreso 10 urtekin egin batxillerato elementala 4 urte, eta gero horrekin egin zen ezaken magisteritza.
Eta gero batuden beste 2 urte gehiago, baina bachillerato superior. Kontzi, ez duzu esan, revalida egin behar izaten gendula. Ez naiz iritsi. Bueno, aurrea tauzen utzek hori. Eta revalida, gainera, Marini, guri tokatu zitzaigun, lehenengo aldi. Aurreneko urtea. Aurreneko urtea. Nola ez? Eta bakizu zein etorri izan, zuguratzen zea revalida hori egitea, nola segun multzo bat jende, eta zein zeuden, han, erdian, eta jende guztia begiratzen, eta zuguratzen zea, pues, errege emeritoa, eta bere anaia. Ui, ama! Donostian asko ditzen ziren, eta... Horrek bai behar du revalida bat. Donostian batxillergoa biek, Inork ez du esaten, baina Miramar Jauregien egin dituzten bere ikasketak. Donostiko mutil batzukin bildu zuten taldetxo bat, eta enguratxo gehienek esaten zuten ez zutela nahi, baina, bueno, batzuk arkitu zituzten, monarkikoagoak edo zirenat, eta orduan horiekin... Desibilatzen dira beti. Bai, eta horiei tokatu zitzaien, gu baino zartegoa da Juan Carlos, baino bai, eta Portugaletik etorri zan bizitzea Donostira, eta hori bueno, tokatu zitzaion egitea batxillergo 4. kurso hori arte hemen Donostin, eta gu joan ginen institutora azterketa egitea batxillerreko bai, errebalida hori egitea eta etorri ziren irakasle guztiak Valladolidetik etorri ziren. Ai, ama. Baina, Donosti Valladolideko unibertsitatean mendezegoen. Oso berezia eta oso bai. Eta gero egin genuen ingresoa, egin genitun 3 urte magisteritza ikasteko, eta gero beste revalida bat izan genuen. Hori da. Revalida pasatzen, baina, bueno, hemengo guzti baino gehiago. Horregatik, eta gero... Zitzen aurrenekoak izatea, eta orduan begira. Noski. Eta gero joan izanean, 80. urtean, filosofia letroz egitea Donostin Zerroagan jarri zuten lehenengo urte izan zen, unibertsitatea irekita zegoenik, 1978an ireki zuten. Baina 80. urtean, magisteritza genuen ontzan jarri zuten kurso zubia. Bai, eta orduan, esan hon, eta horrekin sartzen zinean 3. mailan, karrerako 3. mailan, eta, bueno, momentu hartan pensatu non, bazen momentu egokia dan, ni beti filosofia letroz ikasteko gogoakin gelditu nintzen, magisteritza bukatzerakoan, baina derrigorrez fundatzen Valladolidea. Eta, bueno, asko gertatu zitzaigun, eta gure kursotik adibidez, 2 juntzien Valladolidera ikasteran, eta filosofia letroz, eta, bueno, haiek egin zuten bere karrera, eta ja galdu egin genuen harremana beraiekin. Baina gero, hasi zanen, kurso zubi hori, guk aurkeztu behar izan genitun, magisteritzan ateratako notak, ez da? Notak. Ikusteko, eta han begiratu zuen erretorea, eman izion, eta esan zidan, pero ¿qué hago yo con estas notas? Formación del espíritu nacional, un 8. ¡Hombre! Labores, otro 8. Cocina 5. Gimnasia. Cocina 5 esan duzu? Cocina 5, Conchita? Bai, hori ere, bai. Aizu, sesión femeninakoa, pana. Sesión femeninakoa, oizen, deneako aprobatuta onartuta ukibertzen duen. Bezalez izuen usten pasatzen. Hoi ez dut uste guain proposatutako... Sesión femenina parraiten dute.
matemática eta literatura, eta, bueno, estos son los que me interesan, esan zidan. Hombre, a ver qué nota habéis sacado en matemáticas y eso, pero es que claro, pues empiezas por la formación del espíritu nacional. Claro. Eta, bueno, Claro, hori pasatzen de moda. Eta, ze ikaste zen duten formación de espíritu nacional horretan? Aurrena falangeko loturia guztia. Los 21 puntos de la falange. De la falange española, nacionalista y de la COM. Sindicalista y de la COM. Nacional sindical. Parreitekoa, baina hola izan da, bueno, zure ikasketa. Ematen du, orain dela bi mende edo historia, que está. Bai, guztiz. Donostia, ezakit, baino lehenako historia mirala. Babe? Bueno, sekulako parrak egiten ditugu, Orain ere ingo dituzte guri entzunda batzuk. Parrak egingo dituzte, zezaten ari dira hauek. Eta beste batzuk amorru ederrak ebai, Baita ere. Horrek egia batzutan txamorrazioak izaten genitun. Eta gero, hori ere kontatzeko da, besta guk ez badegu kontatzen inork ez du jakingo. Gero, tituloa, izateko, bakitute zer egiten ziguten, urtero. Debako, batzegon deban, bueno, bazaki zabateko, kanpamentoa edo, bueno, ez egoitza bat, falangeko egoitza hortan pasatu behar gendun. 20 teoria guztia, de los Hons teoria guztia, ikasten, eta ez balin bagendun aprobatzen, urrengo urtean, erritatu egin behar gendun, egoera horiek. Ai, ama. Hau penitentzia. Indiana Jones. Penitentzia. Bueno. Ua ikaragarri jazan, Bai. Eta gero erakusten ziguen, nola jan behar gendun, nola jendeak intzatu behar gendun. Ui, ama. Eta mutilakin nola portatu behar gendun. Bueno, mutilakin nola ez, claro, denak are bazekien zenban eskaioten ziren, eta hor denak are arrimatzen ziren, baina, claro, erakusten zizuen, nola... Eta gogoratzen zean, Marimi, mutila hundiak ikustea etortzen ziren, hori egia da. Baina txikiak, aizu 10 urtekoak eta harriak botatzea etortzen ziren. Baina, bueno. Eta... Bueno, baita ere naiz ez izan entzea, ikasketak, Hoi herri txikitan ezagutu dugu arritiratzea herri batei ondoko hain. Bai, baina antzan pensatzen zutelako falangistak ginela. Hoi izan gade ere, botatzen, olako aurkako herriak edo ondoko herriak hobeto esan, eta aurka izan eta mutila gehien bat, bai. Eta mutil zarragoak ze ligatzera? Ligatzera, bai. Ligatzea zarragoak toski, gaztetxo oie. Eta gure egoitzaren ondoan, gendun hotel bat, eta futbol talde bat, segonan, ustedes Zaragoza edo Atlético de Madrid edo olako ekipo bat. Ozugu batezia futbolistan nasuntura. Eta nik hori ez nun juteik izan. Azkeneko nire hortan horrea. Eta joan izan a Peñaranda del Duero. Okerra gogara indik. Hasta Peñaranda del Duero horregitek izulak izan. Zue zeinan Juan de Bara, Urrutigo? Ezakizte izan du, baten. Ezakizte mineken enun juteik izan. Ja. Eta hor duen jun izan, a Peñaranda del Duero, beste bi Donostiko, eta gainentzekoak ziren, Nafarrokoak eta Burgoskoak, Burgosekoak noski, Burgosen zegoen, eta inguruko hiriburutakoak, eta bai. Eta han ere berdin gertatzen zan, etortzen ziren inguruko mutil guztik, gu ikustea, eta lanbatetan eta igandetan jartzen ziguen gainea libre utze ziguen, eta juten ginen,
taberna baten bere komedorea edo bere saloian egin ginen lagunak, eta jartzen gendun, nola zan, jartzen genduna, Jesus musika, Guatekea. Arena dauka nik zeiko beta. Gainentzekoa da. Igandetan guatekea, oi ona, bai. Futbolariekin. Baina, igandean, bai. Baina, deban ez, deban igandetan barruan egoten ginen. Badakit, zergatik, gero nere aizpa horrea juntzan, baina nik enun jutik izan eta ez dakitzea gertatu zitaidan. Bueno, asuntoa da, aprobatu gendula. Baina, bueno. Bai, behar bada. Asuntoa da, aprobatu gendula eta, bueno, titula. Bai. Hoi da, garrantzitsuna, bai. Eskerra bezala izango, ez karnetik kotxeantzako, ez karrera bukatzeko, ez entarako, ez zingen pasaporteik ere, ez? Eta pasaportea gutxiko, ez zingen dure zerre gainditu, ez zerre. Eta 16 urte genituen, hori gorra da, 16 urtekin hori egitea. Ni oso gaizki portatu nintzenan. Ni oso, bueno, ondo portatzen nintzen leku guztietan, saiatzen nintzen behintzat. Baina nan, jarri nintzen aurka, baino estakita morra zioz beteta. Bai. Eta gaizki portatu zinean, esan dezu? Kolegiotik pasa, eta gero area, saltoa ere, bai, nahiko izatez, nahiko desente izatez. Handia izatezan, bai. Eta orduan, espazinean ondo bidatzenan, aurka zitar, baina, bueno, nik erun nahi gaizki pasa, esate dizu. Bai, behar bada, erandara juntzinalako, baina debakoak nik uste gogorra. Bai, nire aizpaide hori entzunio, entzute diot, hori egia da. Bazekiten gehienak, ez gendula bereiek pensatzen zuten bezala pensatzen, ez dakitxo, hori izan da. Hori zezanik ez, eta zuedenak emengoak izango zinaten ez, Hemengoak, Guadalajarakoak, Madrikoak eta Burgoskoak. Baina, hemengoak gehiago zinatela, baina hiru bakarri ginen, hemengoak. Ja, claro. Eta gainentzeko guztiak, Galizitik eta Asturias, eskendela, Espaini guztikoak. Baina garrantzitsuna da, atea zenutela... Bai. Bai, ni konportamientoan hiru jarri ziaten, eta esaten dizuet, eta joan nintzen, bueltatu nintzen, ikusi nitunean nota horiek, gero Donostin emazizkibuten nota, nintzen bila eta konportamiento hiru. Ai, ama, horrek zer esan daiko du, bueltatu nintzen, eta zer esan nahi du honek, errepikatu egin behar deala, eta esan zidan, ez konportamentu ongatik, ez beste gauzak ondo indituzu, beste jarrera bat euki behar dezula gurekiko, edo lako zerbait esan ziaten. Uia zela saitua. Bai, hori izan, asuntoa. Baina ze susto eman ziaten, ikusi nunean aniru konportamiento. Kontxita Marimi, guk konportamiento amarrekoa jartze izegu, bai. Bai, orezko matrikula. Zeharro, ukatuko dugu gaurko saioa. Orduan, ia konpensatu dugu hangoa, horregatik. Bueno, pentsatu de magisteritza egiteko, txego eraberak pasatu behar izan genitun, ezta? Eta horrein etortzea esan ez, azterketa berezi bat egin bat dutela, eta gero gainera praktikak, eta gainera praktika horiek ordeinduak izango dira. Eta praktikak ere, egin ditugu, guk egin genitun praktikak magisteritza eskolan ikasten ari ginean, bagenun aldamenean eskola bat, aneja deitu. Aneja edo zeizena? Aneja zeara, magisteritzako zeara, bai. Eta estan, eskola handitzen gendun, kurso bat osoan zute ginean ezagiten bat ordu, astean edo, Bai, bi arratzaldetan etorri behar genuen. Beste lagoiz eta bakarrik genuen klasea, eta arratzaldetan etorri behar genuen eskola da.
Ba, Kontxita, Marimi... Eskola praktikak egitea. Horregatik esan dizut, eta gero baita ere ikastolan zartu ginean, Bueno, ikastolakoa, beste eskaintza bat izan zan, Beste aventura bat. Prestatu gendula baita, Bai. Zertiko hain esaten dute, prestatu behar dutela, ze gaia eman behar duten, haren gainean ikasketak eginak eduki behar dituztela, eta, bueno, bar, hogeita lau esan dute, Oida, bai. Hogeita lau betetzeko, bete beharrak, eta nik ez dakit. Ba, Kontxita, Marimi, arratsaldeko 6ak gainean ditugu, eta ostiralero bezala, gustora egongo binateke denbora gehiago, baina eskerrak eman nahi dizkizuegu, ze gaur ere erakutsi guzue guk pauso bat ematerakoan zuek ja beste 10 eman dituzuela, beraz eskerrik asko, eta eskerrik asko zuen transmisioa hau dala, ez da? Oida. Jakitea zer egin genuen guk, ez? Oida, hau transmisioa dala, eta hori da izu, transmisioa nahi gehanen gelditu gabea espero. Ba, eskerrik asko, eta urreko astera arte muxu bat. Agur bikote. Eta zu entzule, zuri ere agur joan egin behar dugu. Astelenean ikusiko dugu elkar, edo entzungo dugu elkar, plazer baduze, arratsaldeko 4etan, naiz irratian. Beti bezala, gu ez gara inora joaten. Keep calm and bigarren kafea.